txikitan nintzen, tela beti kezkatzen zen nintzaz. Azkenan konitzi izan nuen para irakarleni para hobenena. Eta honen mango bazinatu naukera para beste urte bat berankin ikasteko nik baietze esango nuke. Bueno, Xabi, gauza pila bat kontatu duzu. Zu eta biok hitz egin dugu honetaz, baina orain Kontxiri kontatu behar diozu.